baino alare gaur aitzitu bukailua jango. Ez tan menuare gaur. Venga, a la carta jango oh. Deu. Lujo. Venga, jate aperitibo pixka. Dita basi behar deu eta. Adi. Gaur, gazteko bigarren dita lehiaketako sariak emango ditugu. 3.000 euro eta 1.000 euro. Gorte, sur zaio ratin, gaur kontan gure atxuan. Mai Cruz da Mai Carmen. Barrako. Gaurkoan mindegian urrezko aizkora lapurtzea jongoie. Kotxina! Aire! Garai bateko kontu zarrak ezin duko ditugu eta gaurre bai parra mordu egin behar deula! Eta Eriz Magoa! Bere parran trukokin! Julio! Andoni eta Sekundino! Gazteako bigarren lehiaketako, lipdab lehiaketako finalistak etorri zaizkigu. Gazteizetik han bi talde, aerabikekoak, biribildu taldea, errugbi taldekoak, ondarri bitarrak ere bai, barakaldokoak, eta gernikarra! Oida animazioa, oida animazioa. Bueno, eta ikusi gaina zati gaurkon artista hauekin dako lipdapak ikusiko itxeu. Ostiralen jakin genuen finalistak eta irabazlea zein ziren. Eta gaur sari banaketa hementxe izangoa. Finlandian bi sari! Aurrenekoa publiko kemandakoa, 3.000 eurokoa. Eta beste epaimaiek kemandakoa, 1.000 euro puska! Aupa! Finlandia aurra dio joan bezala, sariak ematen jungo gea eta finalistak zeintzu dira, baina karo, gonbidatuak zeintzu dazkaun. Gaur hemen uste antizikloia sartu dala Finlandia. Ongi etorri beroa, Andoni Aizpuru eta Ana Urrutia! Etxoko gizona tronon jartzen dugu. Bueno, pareja, Andoni Aizpuru eta Ana Urrutia. Kaixo. Ongi etorri. Zuerteate, Euskal Herriko hegoaldin bi aurpegik, eh? Abai? Bai. Bueno. Bueno, irugarrena badau. Urko aristi, bai? Baitare. Antizikloia esan dezuta, ni antizikloia naiz da hori borraska. Ara, bai, ni borraska. Bale, horrek ibetxuko. Bai? Eki ja esan zuek egunero gure etxotan sartzezate, eh? Abai? Karo, egualdi ja, zuek ekartezue guri kaskabarra, humedadia, batzutan kejaka, bestu batzutan guztu hartzezatxe bat noni. Eta eguzkia? Eguzkia hori, bai. Hona hitu nian normalen ez gazuetaz goaten, txarra hitu nian bai, oizko jakin gozue inor baino bat. Azken bolada egoa ize asko, eguzkia, suabe pela, azken bolada. Bueno, baina, egualdi jataz, euskalduna bezala izinin barra, baina egualdi jataz bakarrekan ez. Alare, Andoni Aizpuru hemen, Gabiri egiku ba. 20 urte da mazki, baguri egualdi joaken iragarkiak ematen. Baina horrez aparte, Andoni, auketak baldazkazu. Au, ze ba? Igan gila, maratoia dela eta... Bai, baina auketa... Maratoiako egon behar da, entrenatu da eta auketei gabe, eh? Bestela... Baina gaur bertan inezu maratoia? Forman da. Bai. Baina ni ondo entrenatu da, ni onda... Eta ondo? Finlandiaino ondo etorri nahi. Mutila bezta geldiketen, batzane etxean moldatzen mentzen, Andoni. Aztie eusten diatenean, baina bautze, porritxo batzuk eta etxitu nire letxuak eta pipertxo batzuk eta... Etxeako mouko gizona, hor duen, Andoni. Hori nire etxeko bezak izatuen, ez duen bai, baina beste etxeako moukoa izango ez da. Bueno, baina ongi etorri, Andoni. Bueno, eta Ana Urrutia, zure bin, egualdi ematen egiten zea, bilbotorra eta kazetarie. Eta nik usten dut, behira, itxasun egoera eta ematen dut zeunen barru-barruti ikusten dut zure surfista sena hoi. Nabalitzen da lapurtze bat, ez da. Piskat bai. Bai, eta gainera jendea dibidez, kostaldean, jende saletasuna hundia deko eta ondo da. Baina batxutan, egoa partean, igual Nafarroan, Tuteran, bueno, nosbeinka, mesu bat irizten da, eta Jose, Ana, zer, beti surfa, beti olatu, eiate, bale, eta hori, bueno, keja apurtxe bat, baina kariño bat, baina, bueno. Bai, bai. Bueno, zu etxe aldea, eta zuri bakarrekan ez daizu lantzematen, Andoniri lantzematen zaio, elurra nola iragartzen noen guztazko, esateu, ez karaien, barra, bota hau edo, jaka alden otak izen bat, eta baina gare, Andoni, ez da konformatzen bat, emengo elurrakin, honek Urrutira joan behar du. Suedian da ibiltzen zea? Finlandia. Finlandia, bai. Finlandia zeharkatuta nago, Rusiatik Suediaraino.
450 kilometro dana eskitan. Finlandia, bai, bai, bai. Eskitan dana. Hemen elurra non da, hemen. Hemen bero da. Hau, justo bero, bezu, hau Finlandia, ez hau. Beti gauz borrokatzen. Ni borraska sakona badator, baina egoaizekin eta bera. Egoaizekin berriro iparra behar dugu elurra eta ni beti. Antizikloia eta borraska. Egia. Hoi borraska eta ni antizikloa. Andoni, gu bagenek iduztu Suedia eta Finlandia noren ibilizala. Bideo badakaulako, hau ikusunea alezu. Eskiatzen da, nola gainea, eh? Gizuna etxako mokua? Bueno, ez dago ez daba. Txartu, txartu? Ana, Andoni. Ze estiloso, Andoni. Ez autur ez aizu izan, eh? Hor de inkognito nola esaten da, hola, pixkan, zorro dutan, eh? Inkognito altoan. Hola, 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 Nun eroiko zean. A ber, zuti eroiko zean. Hor rondo eroi nintzen, baina behin gabirin probari non, da bello, hortzak. Za, bai. Han ez da idolako zuaz bat edo belar meta bat zehon da jata zuzen. Konzentrazioa importantea izateala. Bai, importantea. Andoni, bagu guai, afizio eta ofizio batuta, deira, ze pentsatu deu. Zuk salto eitezun bitarte hortan, ia egualdian iragarpen hau esateko, Kapazazean. Oin ikusiko dugu zertan joko profesionala zean, Andoni. Zu konzentratu. Noiz hasi behar dezan zuik, nik ez dute. Hasi, Andoni. Bihar eguraldi politagoa izango dugu eguzkian agusituko da eta temperatura gora egingo du. Goizean goiz, odei ondarrak eratuko dira kantauri isurialdean eta behelainoa sortuko da ohiko lautadetan. Egunak aurrera egin ahala desagertzen joango dira eta arratsalderako giro eguzkitsua geratuko da. Eki osagaiko aizea ebitiko da eta temperatura beroenak 15-18 artean ebitiko dira. Eta urriko hilberrin, elurra izkorri! Eskiatzen eta korrikan azkarra ez naite. Izketan bai, eskiatzen eta korrikan oso azkarra ez naite. Izketan bai. Diesela, izketan bai. Bigaina entraba hundik ez dago. Zaldi biko bezala. Zaldi biko bezala, Gabiri aldeko. Arine, arine. Arine, arine. Aizu, Ana, zuke, bauk ez. Proba hori ez, beste bezala. Lasa, Ana. Peña, peña. Me hacen durko eta hon bat. Baina irikitzen dugu. Ni begiratzen dugu. Bara hori dezak. Baina zu galare baukezu afizio deportista bat, bueno, zurpa. Bai, zurpa, bai. Oso ez daune gainean. Bai. Beida, etxeko nahi aldezu ikusi Ana Urrutia nola ibiltzean. Ahor. Ai, ba. Ana. Ba. Baina, oida, estiloa. Ni arritxuta gaitxu nahi. Zu zertzea gure hasi mugien bezala itxasokin eskonduta dauna hola. Ba bai, ba bai, ezerren moduen. Hori da, bilabete, orain dela bilabete, gutxi gora bera, no? Bai, orain dela hamar urteko izango gana. Bai, hola, eta betu, baina zuzua. Oitie hankak, Ana. Zurpiteko, ez da, bikini emango, baina gonti... Ba, eroso hau, da. Olatuak hartzeko adibidez, bikini oso polita geratzen da, baina... Geo, ozea, mandalik gaitean da. Eta gainean, Ana Urrutia bazara, beti dau... Ondartzan jendea kameragaz eta, bueno, arrizkutsua da. Igual di ematzen hona, zitik gairen bitxula. Bazparezako, beni traje bainoa ondo helduta. Betelare esan moituzte kontuak. Bueno, eta gu gure kontuke nahi gehala pixkaten ETV-ko katakun bat ajetxiko geha. Antxe dare, Josemari, hiri ondo eta hainoa egitxea, gure zai. Aire, aire! Aire, aire! Zarratu bati, eh? Korrientia dauta? Basta korrienti! Josemari! Batxi! Aire, aire! Kaso, zelan, matxik, neskin, zelan zaurie, hemintxe Jose Marias nauni, premio... Foño, premio, al caballero. Al caballero, trayetori gati. Foño, foño, eskerrikas, bai, bai, bueno. Onza de oro. Bai, onza de oro, bai, bai, onza de chocolate. Naikoet onza de chocolate bat, bai. Ba, obi, obi. Hala, Jose Mari, gaurko ze karri oztazo, ekarri oztazo. Bueno, bai, kendo baixa, kentzazo bat, kizan atza, altza da gata. Nidoa. Bueno, bai, baixa, ala, bati nire mendeo, ala, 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 ¡Hala, que será! ¡Hala, que... ¡Ay, va, Dios! ¡Ay, va, Dios! ¡Ay, emenda, emenda! ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué será? ¡Tengo, Dios! ¡Oche, qué ha preparado! ¡No premio yo! ¡No premio yo! ¡Junto, Oscar Rekin! ¡José Maia! Bueno, gaur, festetako, gorra lai gaudeta pozik, festetako, bide... ¡Festik, cierto! ¡Festik! Ikusi, mesan hau zinan zepasatzen dan, pixka distraitu ezkeo. Ikusi, adio noni. Mesan hau zin? Bai, santuak indi joazti, eta ikusi. Postillan bizigera... Ololola... Ikusi, hortxe. Prozesio? Prozesio, kontu makilakin...
¡Ay, va Dios! ¡Ay, va Dios! ¡Ay, va Dios! ¡Ay, va Dios! ¡Ay, esos tontos, eh! ¡Me salen de la vida! ¡Ay, va Dios! ¡Milagro! ¡Milagro! ¡Vay, vay, vay! Konto zibili. Me zanok zietak jo zaldikola pasatzea kaletik askotan, Andaluzian dala. Ikusi zaldikai pakien utzi favorez. Zaldikai patroko izan kutxo. Jarri, jarri, jarri. Jarri zaldikai, gala. Ui, politxea. Politxea zaldikai. Ikusi, bai, bai, bai. Zaldikai zakoak egeni joa baka. Daba! Daba! Ui, ama! Bai, bai, dios! Ui, ustexe! Karo, bai, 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 zaldikai pakien utzi behar zaldikai. Karo, libre! Zaldikai libre behar da. Karo, pakien, mama, pakien utzi. Ui, bai, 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 konto zitzen, bende, guain, parra jatik bizar, ankin, ai, bai, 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 konto, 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 ai, aha, aha, zela, zel, jose, bai, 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 Bai. Bai, musikita jarri bai gaina pixka Muppets. Bai. Hola, le. Bai. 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 Gero, jubilatu neunata egonten dian ian, ba, jubilatuko lapiskate anitxegu ez, bai. Ba, bueno, ea anitxegu nake boti. Zari pipi. Bai, pipi. Bai, nire pipi ja jota nao, bai. Jubilatu batzuk boti jakin ez du bakarrik jate, ikusi, ikusi. Eda di hortan behet biruela. Izaten bezala. Zari? Da, ninditzu. Ai, ama. Saoli natxona. Zirkuku. Bai, bai, bai. Bai, bai, bai. Bai, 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 bai. Boti jakin, eh? Koronita botella. Koronita. Imaginatu magno como te vincin. Ay, amor. Ya, maravilloso, ¿eh? Ni que ingo ni chusco. Subesa, José Mari. Elasticidad de vida, subesa. Ni berdin eche, baina boti hijo botekin. Pitua puta que es. Hola, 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 bai, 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 bai. Beste. Bai, bai, beste bat badago, baina beste batek jubilatu batek eta ni zeute ikusi ze pasatzen gizago bai, eh? Hala. Tan tan tan. Pasos. Esta gente beste mutu ino. Bai, bai, bai. Un bat ateko zeu beste lan. Gara, gara, etxona. Ui, ui, me lo podia. A ver, vamos, ven, vaya, vaya, sei, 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 vaya, vaya. Epa. Bai, eta azkenean, berbenako abeslari bali motzea konto dantzaikiekin. Berbenako abeslari? Ez, karririleik ezartu, eh? Estatiko, eh? Asko zobia da, Jose Luan aiek bezala estatiko, tia. Bestela ikusi, txatxu honi ze pasatzen zaten. Beira, beira. Ha, emozionatzek eta korrik, azte, paro, beira. Tiritititititi, ala berbeni, eh? Berbenir, berbenir. Azte, azte, doa. Gusto, bai, bai, bai. En cascona, en cascona. Ahí, ahí, no, no. Bueno, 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 bueno. Oye, musikia, musikia, bai, jarri bizarte. Bai, bai, jelsi bezala, bai, bai, bai. Jarri musika. Musika, musika, maestro, musika. Bueno, bueno, arriba un poquito. Zatu, amate ikudazio, barru. Bueno,
ondo hasi aldezue, arroneko, ozea. Bai, eta kontaktua. Gauzatxo bat. Nik hemen Finlandia gu ikusten dugu. Eta opari ekarri behar da, eta ekarri da, nahi duzu ala ez? Hurra! Opari! Guri beti jendek esaten digu, zuek eguraldiko bate asmatzen, sekule ez zezue asmatzen, da horrega morru pixka ematen digu. Eta pentsatu dugu, Finlandiako, pentsatu dugu. Ananda, bian partetik. Oso, no. Peio Zabala. Peio Zabala, bitu. Ezkerrik asko. Aizu, Peio Zabala da gaina. Bufe da hundiak, hau etxen alako xe badakau, eh? Aintak eta amak alaxe dak, etxen. Peio Gaskoak eguraldiaz da, Peio, mehida, ikusten zuen? Egoia jarteo hemen. Egoia, zuen ingurun beti egeienetan egoia ibiliko bai. Eta hemen Finlandian ez ez beste segila beten euri gein. Ez ez, bai. Ona ingo, ikusiko, bai, abekia zuen, jarri hon, jarri hon, jarri hon. Ezkerrik asko. Oain, hemen txeutziko deu, tagi horatze jarriko deu. Ana, ez dakit entzun dezuen, baina aste honetan Gazteako bigarren lipdub lehiaketako irabazleak edo finalistak dazkagu, eta gaur bertan esango ditugu bost finalistak zeintzuk izan dian, eta geho irabazleak. Asteko hasiko gea bosgarrengo finalistekin! Bosgarrenak! Gazteizik, aipatu behar da, joan den urtean ere aurkeztu zuten bideoa. Joan den urtean, bueno, potopillo bat izan zituen, baina urtean adinez, bosgarrena oso ondo dago, eh? Baina iaz, gehiorak usten zuen. Egia da! Hori batez ere, programako gizonezko, joan den urtean erakusten zenuten pixka gehiago. Aber, ikusiko dugu zuen bideoa? Bai, ikusiko dugu. Aber, guatzen ikustera. Biribildu, Gazteiz, behira, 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 behira! Gainera egin duzu dola klasiko egitako baten berzioa, ez da? Bai, hazen modusito goa, eh? Ba, bizkatu hartu da, korrekto xagoa aritu zarete aurten, ze joan den urtean, haizu zuen bideoa, gerora ere jende pilo batek ikusi zuen gure gue baterian, eh? Ikusien egin zantzen dudari gabe. Oso dantza profesionala egiten ditu. Bai, bai. Habere, haipatu behar da, bukaeran, bukaeran ematen diozula pikante puntu bat, ez da? Ze erremate hori... Ba, ikusten da, segiatu ginen, baina ez da zonde ikusten. Oso biribildu esango duguna. Ondo merezira gainera. Berrogei aurkeztu zinaten eta zue bosgarren. Ez dago bat ere gaizki, eh? Bera, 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 bera! Enmentako biribildu! Zorionak! Amar mila eta piko botu lortu dituzte, zer egin duzue jendearen botu askatzeko? Pues lagun guztiei esan, botu emateko, gero gainera aerobik ematen dugu kiroldegi askoetan, eta pues denoi, botu eman, bai, ikasten egin, bai. Publizitate asko. Bueno, bosgarren, amar mila eta piko batez dago bat ere, gaizki. Ez dago, gaizki, ez. Ez dago, gaizki. Animo, datorren urtera arte. A ber, egia den. Eutxi hor, animo. Biribildu, Gazte! Aupa! Zorionak! Bale, zorionak! Biribildu aerobik taldea, eharki egizate, bosgarren. Gaur akzio, dakau lamen Finlandian. Aerobiketekan jungo geha Ola Berria, eta Ola Berritikan batxuz jaio bere kotxeek akutsiko izkigu, eta gaur gaina, haizi, bi emakume oso dotere, gu baino askoz dotere, gok! Aurrea, aurrea, sartu! Neska, mutu, ritmo, ritmo! Bestela Michelingo papinan ordez, gu jarriko bat jo ezpea! Hala, ez ezaten niko hankaluzo dugin, oztuko ez arramote! Erde! Bola duzaitela, maikos! Bola duzaitela! Bola, ebola! Arbitro! Kambio! Kambio! Baina, ma! Itxintzan! Lasai, orai baten balgeatuko enda! Oi, nahiko eskerra baten balgeatua! Kaxio, majo, horne, launai bola itiozat jotala ondoko aldigoz urgentzita ematen ospitalea! Zer, presi asko? Urgente, eh? Karrako txilazteru dela. Ai, ama, que majo! Dame baila, eh? Boli, eh? Ia, ama! Ai, ama! Ai, que majo, txiko! Eskare moztutze jotala! Isiliko nahi txaltxola! Isiliko nahi hankamoztuta, favorez! Bai, kaskoa jarri oso!
oso kasko bazare. Guazta llego, dia burua. Dia burua. Oi, kurte ze mojua dan, ertzaina etea baizango. Que majo, que planta. Ai, guapo. Oso baskar. Venga. Lasai, tu nekako kanko. Netzako toki gizaldo. Lehenengo bestirunga, gara torreko abila. Azti zeba, eh? Konforme ba. Ai, ama. Kasko jantziko, eh? Lasai. Guk egite txegu lakuak, eh? Bai, zea. Zentro de dia. Zer egitea Zentro de dia, nite txegu, koreografik. Bailes de salon eta olakua, dazkata, nite txegu lakuak. Baina ez digu parte hartzen usten, ze sekundi noi danza izia Rosiak ingustatzen zaiota. Proibitu indigu. Ne estilu guada, hola, Rosia. Bale, bueno, zea, nik, zuek, atrebentzia handi jazpa, izburu, da urrutian, zuek belaunetik eta operauta altzaute. Oain dik ez? Eta hor du nola egizuek kanbitua, egual dutian kanbitua eta da nik. Izanen ni artroskopio indakoan ez da kanbitua segitu nabaitzen nik. Menitu handi guak, azu behar du, bate operatu behar behar. Baina zure galdera izan daia belaunetik. Ni belaunetik ez, baina hemen kopetan ikustat ez duelako pitzatu bat. Nik hau egin nuen motozerra bat egin nuen bai. Eta hemen dik, kanbioa datorrenean, nire amak ere esaten dit, nire amak kaderatik operatuta dauta. Noni, biharko txarra esan, txarra dator da. Da nik hemen digeia izea pixka sartzen zaidanen, orduan. Elurra fijo asmatzen dit. Motozerrak ininatzen egon? Bai. Zertzen Halloween. Halloween. Harta burua, galanta. Pa! Aurea! Estil izango zan, estil. Estil, estil. Ni kalenda jo baukat estile. Bai, baki, bai. Ba, nik zuezela burun zehote izan nun. Bai, bai. Ordu zehote koskor bat bakator. Eta, bai, bai, bai. Ta egualde jaldatzea nian, ba, ni igarritxet, eh? Bitu koskor hemen ikutu, hemen ikutu. Ez ikutu, nire bihazan hartzen aiz da! Andani! Andoni alda. Andoni da. Andoni aioa da. Nik antian ebikoz kordazka eta Juanetian gati gani da. Ah, egitea. Nik baiziak ginenik somatzet. Baina lasai. Dena zaukoz korrak numaketa. Bai, nik udaberrine, bai. Puztu txasaiz, eh. Aza. Segundino. Bai, bueno, nik atrebentzion bitxazpada Ana Urrutiai poema txiki baldetu nahi niko txeko. Oso, bai. Bai, bai, bai. Zuk ematen dezunean eguraldi ja... Nere bizitzan sartzen da udaberri ja. Eta... Puztutzen zait bihotza eta... Aritzeko. Aritzeko. Beste galdera.
beste galderaik. Musu bat emango dut, musu. Hala! Segundino da? Segundino. Segundino. Amabi urte nerekin lanean da horrelako dizite. Amabi urte nerekin lanean elkarrekin, eta horrelako dizite. Zuna beste amajata, ni beti ikusten. Dala ikusten. Peligro, peligro. Gukin lan aita guen mutilak ez dugu horrelako ikiten. Gubak kan mutil batzuk hemen da, oike. Nik egon edila beti karra batu ikiet. Tan naturra zeko anuntzi juek, bai. Dana. Hala, propaganda, egin dota guztu. Nik. Galdera bakar. Kastela duan! Bai! Egitea alta! Jendiak ilargi betia da honian aldatute txale jola burua. Eraginite jola ilargiak jendiai. Egitea alta. Bai, bai. Da, hilbete da honean bakarrik ez. Batzui hilberri, hilbera, hilgora, da holako jendeai, iara, zeo, aldi guzti jane. Bai, nire, bai. Ilargi beti egin higia, zaita, aftazalak eta hortzan luzatzen, da, da, bona, zen. Gekia, zen. Zue, gara ere, egualdik eta esatez, baina trampa itezue. Bai. Zue, egualdik esatezue, kalefaz joga jarrita, goxo, goxo, antelebize jogan. Bai. Hoi trampa da. Zuek oin diezuna da, egualdetia, sufritu. Teirizte, ez ezeu hantxe bertan ingo deu. Zue jarri txaketia izatezun nahi. Zaitun prepatuko deu. Zaitun prepatuko deu. Konforme? Bueno, normala. Nik ez, nik ez. Hau eta izen jarte, ya, Ana. Esate izu ez, ze bideo sartu bezun, noi sartu garrezu. Ara, badakau baga horre bideo bat oso politiak utxera. Hola, kasitzoli! Hola, sagastetan perurena, nun ibilidena, jakin nahi aldezue. Ikerritea indu, Mindegien urrezko aizkora, kotxina. Mindegien urrezko aizkora laburtzen saiatu dira. Sartu, sartu bideo bat. Nik hau garri bitzaten bitartiak. Josema Iñaki Fiction. Josemari, seguru atzo egin behar duzunaz. Izan duzu belasai gara imatartzea edo hausun hartzea. Ez da, pentsaure. Erabak jartuta zekat. Hautek minegien, etxea. Etxea gara zera potago minek. Iñaki, plano ekarriko joan nola? Bai, ekarri izkiat, bai. Zaitzak. Iñaki, ok ez dituk etxeontako planoak. Hantxo jakitunaren bizarragatik erratu egin nahi zinondiko ere, Josemari. Haue politiko gazteluko zea planu originala dituk. Eke? Hone igual txek, hauzkaldeko latxetik sartu batxuk. Mindegi hauste jo jortziok. Neki, haitu alde. Kukuak, besteren abia hartzen mendu arrautza. Aragoi korresumea, alaxe, saiatu zen Nafarroan egiten, baina ez zuten lortu bela. Egun gai xide inegi. Kalmantia botu dugu, ez nuztu batan. Bai, bai, bai. Gainea, zaldintzako agarri diat, gimnasio insomiorekin dagoen erabiltzen dudana. Segituen eroi berdik. Ez dut hendik, seko behatik. Seko, baino, ez nuztu batan blai. Lekote zintzinik argantatiak edut jok.
Ene, ba! Hau da, garaiko horpilla dagoena hemen? Oitenak ez dit jezertako bale jo, nien itxuan presentatu kanpenetu egitata. Guzti aldekoi. 2003ko urrezko aizkora. Donato Larretxeak eta Mindegiak, Arreia bosgarrena eta nahi kendutakoa. Oan botako aiz, ire Jabiena. Zer bekin egi? Urrezko aizkora, Josemai. Aizkora babesteko laserra zeok. Zin da hortik pasa. Listu eite, inegi. Ai. Seko listo itakuare ez, baina... Bueno, baina bastante. Bastante listu ere. Badaki zerrekin. Ejon deia lehin egi. Una inesiona, eta saioak zekin ziren martxan jartzeko. Mindegia majadero, esnatu urrote. Juantxe niek. Hobe izango dekorik bere lekuan uztea. Donato! Dejon dizura, Donato. Horrexetik dago ziren duen guka izkora hori. Pareja ginelako. Nunda, harri jabos errena, eh? Ezakiz baina, harriak behitzat bai! Mori! Ozei! Oh! Go! Gustatzen da zuen. Bai, bai, bai. Nei, perurena, ikeragarri guztatzen zait. Neze ondo inezu. Ez dira balen guztuko la izango. Ez, nien ez, Nafarra. Honek mugitzen ere, erkitzu. Mutina. Baina bai, seko xamarra. Ezin. Bueno, mutinak, zerrak azu, hemen prestatuta gutzako? Andoni eta Ana eta nundia. Euskalo? Ba, karo, bian dituzte aldatzen da. Andoni eta Ana, listo altzaudete. Bai, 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 bai. Sufrir de cobardes. Hemen mapa jarri, hoy comenta tot, ta euskaldo se pasa con. Bueno, ahora sí, perdón. Nahi zuen nion. Asi zeiten zuen, nahi zuen nion. Ba, dita iru! Iepa kaso, gabon guztioi. Gabon guztioi. Ana? Borraska sakona daukagu ipar partean, ezta? Bai, ikea herrikia. Eta ondoren gorduetan. Baltikoa, baltikoa. Zer beste nolako kalamidea bat etorri eta jota botagoz daitue, hankaz gora. Ana, egual dialdatu zaizuela, Andonita, Ana! Eurilla dota, eurilla! Txaparra da, txaparra da, bebai. Alerta horian gaude, alerta horian gaude. Artikoa izugarri gogorra da eta... Flotadoriak eta hartu, hemen Errusia galdeontak... Hora zua! Horra, ez baina... Txur! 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 Argi bili itxogabe, kontu zibiliz, ez da giro eta ez da giro. Guain zer da? Ze faltala, Andoni, kaskabarra dozer. Ez da, ez zer ikusten. Txingorra edo zer, txingorra edo zer. Elurra, elurra, nuntan, nik eskia, nire, eskia du. Oi, ama, oi, ama. Bueno, alerta hori, alerta hori, alerta hori. Eskie foble, eskie foble bat dut, gero berezia, elurra, hau bai. Hau bai. Eta izorza! Borraska! Se faltala, se faltala, se faltala. Eta... Ana, ana, nizu!
benetan. Hau zer da, mendekua, ez da? Benganza, ez da? Andari, honan audientzia gehiago fijo. Bai, bai, bai. Hoi baita nahi, malde jasio frizia. Ota, ota. Ai, ama, torri, torri, osa. Txalo, bero, bakan, donita gantzako. Gerarki. Nik egin esan ez nuen, zer da ikusten, eh? Betarro eta ez nuen, elurre zan, euri esan, aizea zan, eo zer. Ze muzana, egualdi, interaktibo honekin. Ondo, ondo. Du egin esan beti asko dut atenga, beti egualdi berdintxu eta nara ondo. Bota, lasa egin. Bota, Ana, bota. Zizu nos kabrones. Egilea, egilea. Bona, izue. Baina kukin da konflikto jende asko, gote zinua. Eta atrebentzia handitza ez pa. Baina, aprovecha guai, nebazku, aprovecha. Nebazku, nebazku. Zerbete, bueno, guk hau dena pixkat antolatzen dugu bitartien. Ola berria, paso inberko deu. Txuz, jaio, eta bere biatxuak aurrea sartu. Zerra, karrera gotxiai. Oso, ondo. ¡No, Chavia! ¡Sin vergüenza! ¡Vaya! ¡No, Nico! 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 ¡Ay, Nesca! ¡Probato en Berdonao! ¡Probato! ¡Hola, de Beto, que nos sacan a ya! ¡Y si le quiero, no hay! ¡Hau gañé, soldán! ¡Veste programa chororta, laiteana! ¡Chus, Jaio, Fifi, Filadelfia, roba! ¡A ver, probato, San! ¡Hemen coche xisteño tan ni sartu! ¡A ver, coche, chiquísima, mi coche, pillame lo que es! ¡Sancho, saxo, dao! Karrerako ento barata marriru ikabaila duk ez da... Biamogu, gotxia, ez kotxe ziztrine. Radio joik baldaka! Radixik ez behar neuke horre bia bluetooth esan dori radio arrate o radio maria. Arrati, hau, hortun bai! Hombre, dama sakan, mazo, dana, venga, ala, fro! Oio, ma, kasko jarri behal dinat. Oi, que moderna, txika, bine ekin. Hola, ondo? Bai. Peliu gure txak hundiarri mezkoa. Oio, ma, oso, dira peia gaztau da, belo gerinta. Oso, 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 oso. Manichi, más, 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 Altai, altai, oso, oso. Kalde indotu ala. Kalde, sinvergunza. Kobarde, baina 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 baina. Mai, Carmen, poltsa hartu. Artuna, artuna. Nik kamunean itxian. Itxilu, nik kalde itxe baina. Baina, barkan jozu zaintzako zatatu, eskerrik asko. Eta gaitu. Baina, baina, baina. Zu baina. Baina, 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 eskerrik asko. Gabon, Gregorio! Gusto, etortzitzea, eh? Bako izten da politiago dazkazu gainea, eh? Gabon, Bilbezebez. Zer, ez da duzka egitua, nahi? Ionizu baina! Zer ez atezu nuen? Gusto, etortzitzea, azken aldi jontan. Galdera bat, guapo gainea. Guapo, bai, guantzen txipiru eta nahi naiz. Baina bego lohun bat egin eta jerolan beti jertzu egin eta etortzitzea nahi. Baina gaurre impermeable, ono nahi zutea? Bai, bai. Zugazkeru, bai, horrein atorre nahiz. Baina, horta nahi zutorre nire omen serio izatea atorre nahi zuekin. Bai, bai, oso serio, hau zan normalata. Zeati ba, ze pasada. Abendun, abendun sartuta gara eta oendik ez zu ezan, otza imardunik. Noiz bizo imardu otza. Laizte rasikoa, eh, Gregorio? Noizte, noiz, laizte, karra baladia, gainen. Aurten bai, aurten bai. Aurten bai. Aurten bai. Otza ingo aldo.
Nik esperantza bai. Bai, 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 zertako, amesteko goa, gotzaiteko. Zer gaztu, abrigo jazteko presela? Ez, oi, abrigo, zera, zen iguaran da neun iuol igual, jazte nahi, zen ere, guen dira zantzea enteatu. Bai, ona, ona izatea otza, moskitok eta akatzeko. Zer, tio, pika ite aldi zuen, matxi. Pika, matxi, pika zuen, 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 Beto, hemen asuntu da, guk zuek eteren ipen duzue lana, eteren. Guk Mallabian badakau, telebizte joa. Tele Mallabia. Mallabia. Tele Mallabia. Bai, Tele Mallabia. Eta, hane, egon bende amaten du mutik bat, hane, baka hartu du, alper utzua da, eta ordu bakante, hemen du, leko da. Eta, nire artizuna eta, bain zu pizta azu, eta azen hartzeko. Zeritu, kastina, kastina. Kastina, bolo, zioze, egin bako. Gaztin, gaztin. Eta, ordu, azutu da, hemen garri goe, beste zea, hemen horren aurrintu zuzuek, egon bende amaten, nire zen, tegintzen hor mapan unik ustuzuen, baina, Beituen behar, ondo beituen zuen. Atelizu behar, eta apari antzizu telizu, eta ari birau, eta ari bizan, hitu da, ba? Hola, hola. Ha, oño. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Ha, Ni hemen probatzu ingo ditut, egon gilde hemen gode eta zuik esango dira zuik ondo egiten dut nola nagoa. Perfekto. Ene. Ba, perfecto, perfecto. Entzen ditu, aldo zuik. Bai, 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 Zuki izo bat zazen, ne gorpuzan ondo hemen. Baina, oi, zera, kolore urdineko, zera, txubaskola damaikizulako da. Ze? Txubaskerua urdina balako? Impermeablea gainen damaikizuna, urdine da, eta atzeko zera, oire, urdine da. Ta horretina hola? Oi, efekto optiko bada. Efekto optiko? Bai. Bo, ez zen, teiz, baina igual dio. Ios, nire goizut. Bai, igual. Animo, earki asken gozuta, Gregorio. Hola, hola. Egon zuten, musika, zera, nula, musika hartzen hori, egon dian, musika garri eta hori zaziko nahi zuen dian. Gantxi, haupa musika pixkat! Jau, gaun dizula hori, egon zuzue, mapan, ze egon dira gaun, egon dik azkarra, hori burgu minia bestik ez zuen maten. Baina, bueno, belarra bintzeko eta giro belarra egingo du, eta bakizue, urte eusin tripa batitzea atortzen den ioa horri, deitu telefonotik belarra guntzean launzea atortzeko, bezala bezu berriz, oiazko bajango, bazorriko guata. Gero, ondartzara joaten zareten zangano oidanak. Zangano, porque bestik ez zate. Ahartzen daga zora lazai, eta argi dele, ze hemen gaikalden, oain zite, behidatu telebizioan. Bai, behitu, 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 behitu. Hemen, hemen gaikalden, hemen intzatzo do, hemen hartzizete zuek dana zangano noiten, hor aizia torriko, aizia torriko, eta orduan, bogaio bat egon garen jen, jondi bile, bezala ondara gaina etzen baldin ma, eta kroketa ez da, eta horre, tortilla gati ezo, hor tortilla gati ezo. Eta, behin, gero, zangano nahi da gero, gauen, terrazo nahoteko, giro bukanea egon goda. Jarri lazai ez eta, jintone gartu eta nesta aziri behira. Bono ma, gauen puza. Aizu, mainu, baina hoi udakoa zan, horrek ez da balio. Ze udakoa, oin egoldia hori tot nuta. Baina, uda, neguko enbarra guztu. Ez da balio, ala. Karo, guain, improvisatu, inbarkozu, negukua jarri ezkio, nola mudatuko zinak eba. Improvisatu, ez du, ni bertzolari, nahez, autodidata izan da, ze duzuzu, ni improvisatu, nahez, jarri, kamiatu, alde jarri. Arra, pinue, haupa baino. Ah, dana ebit jauen, bale, jarri musika, berizia, ziko nahetu gota. Hola, gai, gabon dizula, amori. Barre, jo, barre, ja. Egitea zau zuet, egitea zau zuet. Egoldi hau, kategori goa, egoldi kategori hori ez ez buru menik eta ezer ez ematen. Zuek azte burutan izkiatzen eta juten zaten zangano hoi, eta gom bat baldin mazeate. Beste zangano, zu, no? Zea izate, zangano eta zea egitea da. Zangano. Ah, zu izkiatzen, zangano hai. Ja. Argi dile, ze lapurre eta bihiltzen duten dira eta orduan argi pizuta huzi. Zugaldego, telebizioa horretan jepizuta ala aitzue, ez baten modorat ez diela proletan zartuko, takaz aitzi. Gio, trinen ondo ibiltzen maldi mazate, kontu bili. Zeni bat zenaiz, nire bazorri ondora torri zen, bat trinen egin da alda, baina huntzen da jata alambre zareatako, tarrat, ebek izto tarratako entzun. Horrein, harro gero.
Hemen preskatzen azten da, gauen ja preskatzen da, askok poltzaleroa sartzen da zu egoera. Error! Poltzalera goizan gotza eratzen da, hoi izaten da, ladrillo hartu, laben, ondo erotu, papelle, periodikon bildu, oina zartu, eta goizan ez dut, hanka gaine garri, eta goindik, ah, erra! Bueno, gau, poltza! Gau! Baino, nahi aldezu, aholku txiki bat, konsegu txiki bat, eman nahi zuke. Bota, nahi zuzun, konsegu eman. Zuke esan diozu zaintzeko eta esateko. Bai. Bat. Bai. Zer esan diozu tele mailabia dela. Tele mailabia. Bueno, mailabia, kago, Gipuzko mugan dago, eta jota buruagin dana estaltzen zenun. Abai, eh? Justu mailabia eta hor ermu eta inguru hori, hor dut argibili planoagin pixkat, tak burua, tak planotik atea, eta... Bale. Ez dela... Ondo ikusteko. Baina opuzela ondo. Ondo. Gustatu zaizu. Ondo egiten duzu. Esku bero. Biotzale bai. Biotzale. Ondo egiten duzu. Zure estiloa politze da. Ezkerrik asko. Baina zenditzen dut. No pasaz a la siguiente pasa. Hola, Ana. Hola. Bolo. Zaino dugu ba. Bolo. Baratu, jazue baino. Zakurra eta jana matea omarragat eta alde marragat. Azike, ondo segita, egon ondo. Naizun arte. Ondo baino. Segi hola xe, sarri, sarri etortze, mutxu. Nahiko nezka! Reina, hombre, gaude hemen, ja! Azperazte! Gaun, eta ikua, Vitoria! Gieto de Finlandia! Hemen! Jongo, zuzai noa, gaur festa izugarria da kaula, baki zerta eta horri zate, lau barrengo finalistak zeintzuk bian esatea! Kompainia ederrien gauz, Barakaldoko El Regato ikastetxeko ikasle atie, Ane eta Soraya. Bueno, sorionak, eh? Eskerrik asko. Jo, laugarren postu bastu txarto, eh? Espero genuen. Bueno. Bai, espero genuten. Pues txika orduan. Bueno, hau da uren lehenengo aldixa, eta laugarren postu bastu txarto. Datorren urterako azizari ezeo serpentatzen edo? Bai, lehenengo postua lortzea. Lehenengo postua, hori, hori. Eta berri saiatzea. Lehenengo aldia esatea, bueno... Egia da lehenengo aldian ez dela disfrutatzen? Oi, ongozo! Azko disfrutatu genuen egiten, eta... Osa, que hori ja botako dugu. Finalera jartzea, ba... Agarra. Ja, bai. Zari hona. Bai, zari hona. Badak guainera Barakaldon kriston kampaina indozuela. Bueno. Gurasua beda imobilizatu dituzuela. Mundu guztizia hor botuak. Lagunak, zare sozialetan, eta ikastola. Norako bideua, ikusten dugu jende asko gainera. Bai, laureun, bosteun pertsona bai. Eta nola egiten da, hainbeste jendea egoteko horre geldi edo gauza egiten, oza, gominola limpia edo nola egiten duzue. Antolakuntza, Maizuak, andereinoak... Datorren urtean, lehenengo postua. Bai. Bai, bueno, ondo. Espero dugu. Bueno, zorionak, laugarren postua, Barakaldontzako. Zorionak, jengo zoa nahinoa, ez aldein, eh? Egon pizkaten, hoi da. Eriz! Eriz magoa, pasarra! Hori! Egi aurra, motire. Apa, eh? Bueno, ze, guztua? Oso ondo, guztua. Hemen epelean. Bueno, astanetako magian, gauza berezi bat kontatuko izuen, jende asko galdezena, baina eriz magoa, zenbat karta dukitze dituzu edo zenbat baraja dazkazun etxen, bale? Jendea bentsatu pila bat dazkagula, baina egiten denak gezurradek. Lau bos bat eukitzen dugu, baina karta guk berak magoak egiten ditugu. Bai? Orduan, ez ditugu erosi beharri, baizik eta fabrika hoetien ditugu, forma berezi batea, bai? Nola, nik eka dazkat hemen kartulina txuri batzuk, bai? Eta egiten deguna da hori, karta baina itxura man, boro bildu pixkat eskinatxoak, ikusteko txuri-txuri jadienak, eta egiten deguna da, pues hori, fabrikau, bai? Horro, nik utziko ditut hortxe lau karta prinzipioz, edo... igual... beste lau, bale? Beste lau egin.
Zortzi. Zortzi dekin, bai. Gau, presupuestoa dakagu. Hau, ez dute zertako balio. Vale. Gaur sariak ematen bestik ez. Hori da, hori da. Orduan, ibiniko ditut hortxe, hortxe, hortxe. Horrela. Eta horrela. Eta aukeratuko dut barajatik karta bakar bat, vale? Bat bakarrik. Hau, xe bertan. Amarreko pikasa. Eta honekin saiatuko naiz kartak inprimatzen. Bai? Oso erreixa da, sartu horrela, estutu, hortxe, eta ez dute sinistuko, baina bitu, hortxo inprimatzen da. Bai? Abila, eh? Aurpegi jaba egin da txeke, aurpegi egin da txeke. Horrela jarri, estutu erdin, eta bitu. Baina agerat, ateratzen da negatiboan, indizak, alderantziz. Orduan orain jaunekin ja inprimatu dezakegu, ja kartak, onda. Indatzeko bat osorikan, bai? Nola, dorso hartu, estutzen dugu, eta orain aurpegia. Ai, barkatu. Ez que, grau, bi aurpegin berrin gauzatik zen egin, grau, orduan sortzen da, olako karta. Ai, ama! Bereziedo raro, bat. Ez. Ha, ez da, bukatu. Baina, itxon. Kontu zibili behar da, borka batutan impresioa erresa irudi, baina ez da erresa. Ai, ba, horrela ipintzerakun, claro. Ai, ba. Puska da, bakarrik. Ez, itxoin, claro. Hola jartzen bai behagu, eta hori da, kontu zibili, zikan askotan tinta oso freskua dago. Zekin duiten zea. Bai. Ah, eta hori bai, etzazute inoiz egin, imprimatzerakoan, gesto rarorikan edo lako gauz berezirikan, zergatik orduan karta, pues oie, bai. Edo horrelako jende asko, itura asko dauka, hola egiten duen golpetxo batzuk horrela eman, edo hola, eta horuntze pasatzen da, pues oie. Bueno, eskarrik asko etortzea, tio. Zuei, gombiatzea edik, eh? Nahi zuen arte! Ezin dut txekek eman, ze irugarren taldearekin guaz, kasunetan Bizkaitia atorki guntaldea, Gernikarrak, eta zer nolako Bueno, azkenean irugarren, txikas, ze pasatzen da? Bueno, guk espero genuen hori apur bat giz, osea, obiago gelditzie, baina arrogaz gure engun lanagaz. Baina lehen osan diatzen, korrik eta persaka induzuela? Azkeneko momentuan da... Bai, ez dugu ikin denpora askorik bi aztetan edo harineketan ibili gara, bai... Bai, hortz ari gara bideo ikusten gainera, ze polita intzen dut, Bai, hau zegoen daurte da, ze polita, Gernikarrak, Gernikarekin, Picassorekin... Jo, lehen diken erakutsia genuen zai honetan bideo hori, baina benetan barizera errepikatzeko modukoa da, eh? Presak eik ubiliko zeinaten, baina zoin dingin zenuten, eta haiztu berrogeitik irugarren geratzea, fenomeno da, oh! Hombre, lastima da, saririk ez da gola, baina oso ondo, oso ondo. Venga, Gernikarekin! Zenbatekoa deuna inoa? 1000 €koa! Bueno, ainoa, hau esan beharra dago. Epaian parte hartu duenak, epaian mailean luxuzko personak digala. Ezin gutxu favore, ez teintzuk bi. Irukote, bai, luxuzko irukotia. Asier Altuna, bertxolari dokumental, bertxolari dokumentala zuzendutak, Asier Altuna, Arkaitz Basterra, txilegilea, dirako kolaboratzea gainera. Arkaitz Basterra da, bera. Arkaitz Basterra, Iker Trebiño,
hause, bueno, ba, Degolex Films produkzeko sortzailea da bera, Txeno, akin lan egin da, un Mikel Arentzunekin, la oreja de basa. Baxina, hemen, horantzate. Hemen, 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 hemen. Rugbi jokalariak ditugu. Rugbi jokalariak ditugu. Rugbi jokalariak ditugu. Bueno, gukazten ez dugu rugbita zainbeste inoiz itzegin. Ba... Hemendik aurrera entzungo duzu gehiago. Jose Galuzka polita gainera, aipatzen zenuten, asteburu honetan, hain zuzen ere, ostiralean ja izenak eta eman genituenean, zuek geratu zaretela bigarren, saririk gabe geratu zarete, baina gutxienez, zeuen buruak ezagutara eman dituzu, ezta? Gazteizen jaunandreok ez da saskibaloia edo eta fuola bakarrik rugbi ere bada, eta horretarako dago hemen gazteiz taldea. Boto pilo batekin, 40.000 botoia, eta arrastatzen. Zoriona, bi batzuek. Ikusiko gobe hortzu zabete irudita. Gazteiz arrastatzen. Gaztedi taldea, rugby taldea, bueno, zalantzari gabe. Oi, ambientea. Bueno, 5 garen beste alderdi batera kutsi. Hori, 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 hori. Bigarrena geratu zaizkigunak eta larri, larri, larri lehenbizikoaren atzetik gainera. Hortxe atean geratu zarete pena. Zaiau, zaiau geha, baina. Azken egun hauek gogorrak izan dira, eh? Azken egun hauetan boto asko eta gora berazko, eh? Familia nahi deitzen da. Lo gutxi eginda. Oso gutxi, oso gutxi. Lastima. Merezi zenuten zalantzari gabe. Gaztedi, bigarrenak. Aupa, Gaztedi. Rugbi taldea! Ondo! Ainoa, jongozan! Jongi! Guk hementxe jarraitzen deu! Opa! Eldu, eldu, sekileko zeriak hau eta! Ainoa, gu jaten nahi deu epaimai luxuzkori zertan oinarritu dan beraiek saria emateko. Bueno, ba, lipdap honetan aukeratu behar zenatoki berezi bat, originala, supermerkatu bat. Ara? Bueno, hori, originaltasun hori, ba, gora ipatu izan daue, asko marratu nahi izan daue, gainera, azier altunak esaten zauen, ba, kamara eta koreografisen hartzeko lotura hori oso ondo izabiela, eta argaitu azterran dako, hau da, lipdapik originala. Epai maian sare irabazi duena Gasteizko Gaztek taldea! Oida taldea! Oida kuadrilla hori! Ekipo, eh? Buena zorionak! Errik asko! Espera zinuten? Ez, benetan ez, ez ginen nira ja finalera, eta arduan gion denen plan un poco txof, baina ja jakin genuenean beste zari bat zegoela, baina berriz esperantza izan genuen, eta... Irabazi dugu. Errepika. Datarren urtean errepikatuko zuen. Errepika. Ba, bueno, bai, zelengo urtean ere zaiatu genuen. Eta, mitu, esken nien lortu da zuen. Bai, baina, bueno. Aber urren urtean berriz zaiatzen garen, eta 3.000 €. Joko txor! Bai! Txe! Beira berazau eta pixkazte, hau behin dintzen abesti bat edo! Ni nahi nuke dedikatu bizka this song, baina jendearen laguntza bizka batekin abesti bat izateko aktuala, dinamikoa, eta this is a song, bai? Ok, ok! Ia, gula guzteko prezau da! Venga, ekipo! Venga! I was saying that this is a song dedicated for all these people that are here now with us. And that's why we want to sing the next song, ok? Ok! Posa, posa, arribando mi mata. Ai, seu tem, ai, ai, seu tem. Melissa, Ainara, Joana, Edo, Marta. Ai, seu tem, ai, ai, seu tem. Azperatzen eginda nengoenean Baparteo zartu zinenean Biotxan nuen taupadas lertxean Horregatik poza, poza Hemen behan dut poza Ai, zuikustean, ai, ai, zuikustean Aiza, Joseba, aizpea edo feliza Ai, zuikustean, ai, ai, zuikustean Hey, come on!
eskerrik asko torta gatik edo lako sari gimatik. Nik indet, Hau inderra, Baina hau, kon gana. Honik, hau uro ikeda da, ri, ri, ra. Bueno, gazteiz, eskerrik asko zuei ebaita. Eskerrik asko zuei ebaita. Iritsi da momentua, 3.000 € horiek zenentzeko jumboia ezateko! Aurre Joseina eta Edurne! Iritsi da momentua! 3.000 € emango izango hemen! Bai, ostiralean jakin genuen zenentzeko izango zen, baina esan berriro, Joseina! Bueno, kasu honetan Onjarbiko taldearen zato, Onjarbiko ama Guadalupeko geraman ditu aurten 3.000 €! Asko banatzeko, Hor hemen Onjarbitarra jaunendro. Bueno, nila, ematera ni joan txekea, baina horrendik ere ez, horrendik lehen da bizizuen lan ikusiko dugu, bale? A ber, guatzen Onjarbitarrak ikustera dira batea. Bau, hola, txuri beltzean egintzen duten gainera bideo, eta kasi, kasi. Gertu ez egon, eta... Eta kantu ere hola desberdina, ez genuen espero horrelako kantu bat topatzea, normalean izaten dira kantu ezagunagoak, hau ez genuen ezagutzen. Ez, buker ez, baina lehen gortian euskara zin genuen kanta bat, eta urtean jende gehiok egitea pentsatu genuen, eta, bueno, desberdin ez ategati bat ez. Nola, joan den urtean ere parte hartu zen, kar hori trampa egitea da, ja. Baina zaretan irabazi, baina ja asko ikasita da, eh? Bueno, erdia tokatzen zaio, erdia tokatzen zaio. Venga, partitxu, erdi bana. Urduri jatzen ari dialago zen, ja. Bueno, merezita, zeno lako burruke egin duzuen, zeno lak aurten, bueno, hasiera-hasieratik gainera, 3.000 € Onjarbiko Eskerrik asko laguntza dati, benetan. Nola, favorez, plazer bat izan da. Benetan diogu eskerrik asko gure partetik laundu diguzue. Finlandia urten benetan potola izan da, EITB ere bai osoa, bereziki gure web horria, eta zuen laguntzarekin urten total horietako egin dugu. Eskerrik asko, plazer bat izan da. Ezinbesteko izango zalako eta sekulako festa antolatu deblako. Eltsi, berga, du batzue. Eltsi, danezen arte. Guantzen kalde orkestera. Guantzen. Bueno, torri bizkatxo bat, talde hundi batik ingoazen, torri, talde honen merezti duta. Bueno, berez taldea, onako laukote hau agian asier muneanek aurkeztu behartzen, baina bueno, geure animatu gara. Hori deketa, jaun androek zuekin horrein hemen zuzenean, The Beach Boys! Faltzezko entzierrota, joan nintzen behin, menditi bera zuelto, bostezen tabi behin. Miura batek bat batek, behiratu zian nein, danen artean niri, mekauen lalein. Bere adar zorrota, katia ozin jertzen, inditun boste un metro, arrasta kalurren. Buru altxasuneta, gotan indu nairen, da hoi muturretua, aterri zaununen. Zemakoitzeko, sartu Finlandia bildarreta egon! Aina, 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 aina! Baina gire harra da, otorri, otorri, eutzi, arapa Finlandia! Aina! Niritoko beharra,
hauen la ley.